zorionak laugarren postua gaur, gainera etxeko errepideetan, debago hienan, egun ona zuretzat, hanka onak irakutsi dituzu gaurkoan. Bai, eskerrik asko, egizia esan egunero mendik entrenak iot eta ondo hemen aurrian ibiltia eta hemengo jendia animatzen ba ondo. Nola sentitu dituzu hankak? Egizia esan nahiko ondo, ez atzu bai amurrion ondo sentin nintzen eta gaur be oso ondo lehenengo gatzako igoeran ondo igodot eta gero grupo hortan bai ondo sentiun ez gaur. Hankak pixkanaka hobeto sentitzen, taldeari postasun hori hurbiltzen, gero zeta hurbilago dakazuela garaipena. Bai, egisa, aurten ez du irabazi, baina berret aurten dan hemen udako karreretan. Eta gertu gauz, baina bueno, beti da zaila irabaztia, hasi que zailatuko gara bentzet. Eta beti ere pentsaten azkeneko lasterketa Oñatiko izango gara eta berezen. Bai, hori da ez, betiko muan azkeneko Oñatin izango da. Eta beti da polilla, etxian korrilla, eta bueno, aldan honen nahi guan be bai. Sorionak. Ezkerrik asko.